goi mailako kirolari gehienak, enbeste urte kirol baten emonda gero, ondorioren bat izaten da gorputzean. Bai. Zuk, badukazu? Bai, belan, eskumegu. Eskumegu, egon ba, oso, maila ikomena desa edo txotik. Baina, hori izan zen minartu da, bestia da. Bestia, eta hau ba bestiaren hau izurrak bat. Bai. Hau ba bestiaren hau izurrak, egun bat edibestera haigitzen duk, eta, ostra, koku. Enkan koku, hei ba, dios, ze kristo bolo. Eta min moduko, hei ba, ostra. Ni beti mediko gona eta dizenak erreazio esaten dena. Beti masagista, osteopata, holan, beti natural zamarre holan. Gusto bizak eta beti nabri, londo mugatak eta holan. Gondentzu masagistien eta menisko izun, oza, segura aski. Ostra, menisko da bai. Sintoma dena menisko nadie. Joder. Gutu nukarriko mediko gana, ze masagitzen kentze, gutu nukarriko mediko gana, zigatak behir eta menisko izun goda. Baina tremotok horrein kiniko zekite. Hartze bat txantie, kabuen, jute no. Hartze bat zera, ez da, etxik usteke plaka eta zer ustez, harrabi grafisak. Eta hor duela barru, ba, mediko gana guteko. Iurtu ga mediko gana, ba, ez usta, klaro, zau usta. Eke, menisko zen dutzen dago, entzik esan du. Zer, masagizti menisko zen dutzen da medikuko bai herrikuek, menisko da, no, desgazte. Ostra, desgazte entzune manien, ez ja jauzten dukatzerak. Desgazte zen dutzen, no fastidiz. Zer, desgazte gunka baio. Ostra, ira metengo operar da. No, operar, no. Pero, agizar, agizar. Zer, infiltrazio bat ingo zuzkila, da, infiltrazio bat esartzeko gola gelatina moduko bat, da, ordo nizartu guztan zer bat, eta, joder, ez usta kongo, berak, ez usta. Pero, con esta edad todavía, no. No, yo no te aconsejo, o sea, tirar como puedas y si te duele, te duele, te duele, pues oye, no hay más. Pero para que sepas que eso está como para operar. Eta gero horre alan da holan ibilinok eta akupuntura, ez da, korea no bate. Eta horrek inasinok eta oso ondo. Bai, Bai. Minik endo guzti, bintzen, koju etxetak entzen, baina minik endo guzti.